Ostiral Santu arratsalde honetan, isilean eta otoitzean, bildua gaude, baina ez gara etorri hildako baten ilobei aurrean isilik egotera. Jesu Kristo bizi dela sinisten baitugu. Ez gara etorri saldua, torturatua eta gurutzean josia izan zen gizon baten hiletak jotzera. Gurutzea garaipen ikurra baita. Ez gara bildu aintzinako istorio batzuk entzutera. Kristoren ekaldia egiazkoa baita. Kristau elkartea Kristoren heriotza kontatzen digun jainkoaren hitza entzutera bilduga. Gurutze salbagarria gurtzera eta bere burua eskaini eta badasunean biltzen gaituenaren gorputza partekatzera. Otoizen doa egin nahi dugu. Uste honez eta itxaropenez betea. Baita giu Kristoren heriotza eta piztueratik datorrela gizakion salbamena ere. Isilik eta begirune osoz hasten gara. Egin ezagutuz. Jauna, Jesukristo zure semeak bere odolamugatik izuriz sortu zuen pazko misterioak. Izango guan zeure biozola eta gertu zeure errukia. Egizazu santu zeure seme alabak eta zain beti. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Isaias profetaren liburutik. Ara, nire zerbitzariak arrakasta lortuko du. Gogoratu, gorengo mailara jasoa izango da. Asko eta asko ikaratu ziren hartaz, hain baitzuen giza itxura ere galdua. Eta gizakia zerik ere ez baitzirudien. Era berean herri asko harrituko dira. Erregeak haren aurrean mutu geldituko. Inoiz kontatu ez zitzaiena ikusiko baitute. Inoiz entzun ez zutena adituko. Nork sinetsi du gure mezua? Nori agertu zaio jaunaren ahalmena? Sustraiak lur lerroen dituen kimoa bezala, hasi zen jaunaren zerbitzaria haren aurrean. Ez zuen duintasunik, ez edertasunik. Ez gure begientzat itxura erakarrenearik. Mespretsuatuta eta jendeak baztertua, oinaze gizona, sufritzen ikasia. Ez ikusiarena egin zaiona bezala. Mespretsatu eta egin genuen eta aintzakotzat hartu ez. Baina gure gaitzak bere gain hartu zituen hark. Ez gure eta gure oinazeak eraman. Guk berriz zigortutzat geneukan. Jainkoak zauritu eta atsegabetutzat. Gure bekatuengatik zuratu zuten, gure erruengatik zanpatu. Haren gainera erori zen guretzat salbagarri den zigorra. Haren zauriek sendatu gaituzte. Ardiak bezala gabiltzan galdurik, bakoitza bidetik, eta jaunak haren gainera bota zuen gu guztion errua. Gaizki erabili zuten, baina ura apaldu egin zen, ahorik zabaldu gabe.
hiltzera daramaten bildotxa bezala, hile moztailen aurrean isilik dagoen ardiak bezala, ez zuen aborik zabaldu. Gogorki eta zuzengabe eraman zuten, baina haren zoria nori axola, bizidunen lurretik erauzi zuten, nire herriaren bekatuengatik jota. Gaiztoen artean lur eman zioten, gaizkileekin batera hilobiratu. Naiz eta hark bidegabekeriarik ez egin eta haren agoan maltzurkeriarik ez izan. Jaunak oinazez josi nahi izan zuen. Bekatuen ordainetan bizia eraman zuelarik izango ditu ondorengoak eta bizitza luzea, eta haren bitartez jaunaren nahia burutuko da. Hainbat neke jasan ondoren, argia ikusiko du eta asea izango da. Ikasi duenaren bidez, nire zerbitzari zuzenak asko egingo ditu zuzen. Haien gaitzakeriak bere gain hartu baitzituen. Horregatik, jendetza ugari emango diot ordainetan. Gizataldeak izango ditu garaipen sari. Bere burua heriotzara eraman zuelako eta bekatarien kidetza hartu zuelako. Denen bekatuak bere gain hartu zituen eta bekatarien alde erregetu zuen. Jaunak esana. Hebrearrei egindako gutunetik. Senideok, gure apaiz nagusi handia Jesus, Jainkoaren semea, zeruetan sartua dugunez gero, euts diezaiogun aitortzen dugun sinismenari. Izan ere, gure apaiz nagusia ez da gure auleriaz erruki ez daiteke norbait. Ura ere, gu bezala, gauza guztitan probatuta izan baita, bekatuan izan ezik. Hurbil gaitetzen bada konfiantza osoz Jainkoaren graziaren tronura, erruki iritsi eta premialdian laguntza izan dezagun. Kristok bere bizitzaldian deiadar handiz eta negaraz egin zion otoitz, eta erregu heriotzatik libra zezakeen Jainkoari, eta Kristok begirune izan ziolako entzun egin zion Jainkoak. Eta semea izanik ere, oinazearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bere betera iritsirik, betiko salbamenaren itxurri bilakatu zen obeditzen dioten guztientzat. Jaunak esana? Zutik ez. Jesu Kristo gure jaunaren ekalia San Juanen liburutik. Zure jauna. Aldi hartan,
Jesus eta ikasleak Zedron erreka igaro eta beste aldean zegoen baratze batera sartu ziren. Judasek ere Jesus salduko zuenak, ezagutzen zuen lekura, maiz bildua baitzen Jesus han bere ikasleekin. Judas, beraz, tenpluko gudari talde eta apaizburuak eta fariseun guardiak harturik, ara joan zen. Zuzi, argiontzi eta arme zorniturik, zijoazen. Jesusek ondo baitzekien gertatuko zitzaiona guztia, bidera tere eta esan zien. Noren bila zatozte? Haiek erantzun. Nazareteko Jesusen bila. Hark orduan. Ni naiz. Hantzen, guardiekin batean Juda saltzailea eta Jesusek ni naiz esan zienean, atzerka hasi zen eta lurrera erori zien. Berriro galdetu zien. Noren bila zatozte? Haiek erantzun. Nazareteko Jesusen bila. Eta Jesusek. Esan dizuen ni naizela, nire bila bazatozte, utzi ezaiozue hauei joaten. Horrela bete zen Jesusek berak esandakoa. Eman dizkida zunetetatik ez dut bat ere galdu. Orduan Simon Pedro aldean zeraman ezpata atera, apaiz nagusiaren morroia jo eta eskuineko belarria moztu zion. Morroiak Malko zuen izena. Jesusek esan zion Pedrori. Sar ezazu ezpata bere zorroan. Ezan dut da edan behar, aitak eman didan kaliza. Gudari taldeak bere buruzagiarekin eta judu agintarien guardiek Jesus preso hartu eta loturik Anasen etxera eraman zuten lehenengo. Urte hartako apaiz nagusi Kaifasen aitaginarre bazen Anas hau. Kaifasen juduei aholku hau eman ziena. Hobe da gizon bat herriengatik hiltzea. Simon Pedro eta beste ikasle bat Jesusen atzetik joan zen. Beste ikasle apaiz nagusiaren ezaguna zen eta Jesusekin batera apaiz nagusiaren jauregiko patiora sartu zen. Pedro berriz kanpoan gelditu zen, ate ondoan. Atera zen orduan apaiz nagusiaren ezaguna zen ikaslea eta atezainari hitz egin ondoren Pedro barrura sarrarazi zuen. Atezain zegoen neskameak esan zion Pedrori. Zuere ez ote zera gero gizon horren ikasle? Pedrok erantzun. Ni ez? Morroiak eta guardiak sua piztu eta berotzen ari ziren. Hotz egiten baitzuen. Pedro ere haiekin zegoen, berotzen. Apaiz nagusiak bere ikaslez eta irakatziaz galdetu zion Jesusi. Jesusek erantzun zion. Ni mundu guztiaren aurrean hitz egin dut. Sinagogan eta jauretxean, judutar guztiak biltzen diren lekuan, erakutsi dut nik beti. Eta ezkutuka ez dut ezer esan. Zergatik galdetzen didazun niri? Galde zaiezu nire entzulei zer esan dielan. Berek dakite nik esandakoa. Hori esan zueneko, han zegoen guardia batek, masaileko bate eman zion esanez. Horrela erantzuten aldiozu apaiz nagusiari. Jesusek erantzun zion. Gaizki hitz egin badut, esaidazu zertan, baina ongi hitz egin badut, zergatik jotzen nauzu. Orduan, Anasek Kaifas apaiz nagusiarengana bidaliz zuen Jesus lotuta. Bitartean, han zegoen Simon Pedro berotzen eta esan zioten. Zu ere saltzera horren ikasleetakoa? Pedro ukatu egin zuen esanez. Ez, ni ez. Apaiz nagusiaren morroetako batek Pedrok belarria moztu zionaren aideak esan zion. Ez ote zaitut bada neronek ikusi berarekin baratzean.
Ukatu egin zuen Pedrok berriz, eta berehala oilarrak jo zuen. Eseri, eseri. Kaifasen etxetik gobernariaren jauregira eraman zuten Jesus. Goizaldea zen. Juduak ez ziren jauregian sartu, beren buruak ez kutsatzeko, bestela ezin izango bizuen Paskua ferian parte hartu. Pilatok kanpora atere eta galdetu zien. Zer salakuntza dakartzue gizon honentzat? Haiek erantzun zioten. Gaizki ez balitz, ez genizuke ekarriko. Pilatok esan zien. Eramazue zeurokin, eta epaitu zeuron legez. Juduek orduan. Guk ez dugu inor hiltzeko eskubiderik. Horrela beteko zen Jesusek esandakoa. Zein heriotza zilko zen, adierazi zuenean. Pilato jauregira sartu zen berriro eta Jesus ideiturik galdetu zion. Zu judutarren errege altzera? Jesusek erantzun. Zeure buruz galdetzen aldidazu hori, ala besteren batek esan dizu niretzat. Pilatok esan zion. Judutarra ote naiz, badani, zure herritarrek eta apaiz nagusiek ekarri zaituzten ingana, zer egin duzu? Jesusek erantzun. Nire erregetza ez da mundu ontakoa. Mundu ontakoa balitz nire erregetza, nire zantzaiek gogor egingo lukete. Ni judutarren esku geldi ez nendin. Nire erregetza, ordea, ez da hemengoa. Orduan Pilatok esan zion. Errege zera beraz? Jesusek erantzun zion. Zer horrek diozu? Errege naiz, hortarako jaioa naiz, eta hortarako etorria mundura. Egiari aitormen egiteko. Egiarena denak entzuten du nire hitza. Pilatok galdetu zion. Zer da egia? Hori esanik berriz ere juduengana atera eta esan zien. Nik ez diot errurik aurkitzen gizon honi, baina ohitura da zuen artean Paskoan gaizkile bat askatzea. Nahi alduzue judutarren errege askatzea? Haiek berriz deadarka. Ez hori, Barrabas baizik. Barrabas hau bidelapurra zen. Pilatok orduan Jesus zigorkatzeko agindu zuen. Gudariek arrantzazko koroa eginik buruan ezarri zioten eta purpurazko mantua bota zioten gainera eta hurbildurik esaten zioten. Agur judutarren errege! Eta masailakoka zerabilten. Atera zen berriro ere Pilato eta esan zien juduei. Hemen dakartzuet berriz ere gizon hau. Jakin dezazuen ez diodala errurik aurkitzen. Atera zen bada kanpora Jesus, arantzazko koroa eta purpurazko mantua zeramatzala. Pilatok esan zien. Hemen duzue gizona. Apaiz buruak eta guardiak ora ikustean deiadarka hasi ziren. Josi hori, josi gurutzean. Pilatok esan zien. Arrezazue eta josi zeuro gurutzean. Nik ez diot errurik aurkitzen. Juduek erantzun zioten. Guk badugu legea, eta gure legez heriotza merezi du. Jainkoaren seme egin bai du bere burua. Hori entzutean, are gehiago beldurtu zen Pilato, eta berriro jauregira sarturik galdetu zion Jesusi. Nungoa zerazu? Jesusek ordea ez zion erantzun ere egin. Orduan Pilatok esan zion. Ez aldidazu ezer erantzun nahi. Ez aldakizu, badudalanik eskubidezu askatzeko. Eta eskubidezu gurutzean josteko. Jesusek erantzun zion. Ez zenuke nire gainen horrelako eskubiderik izan. Goitik emanez balizaitzu. Horregatik, ni zure esku utzi dauenak, erro handiagoa du. Orduanik, Jesus askatu nahian zebilen Pilato, baina juduak deiadarka hasi zitzaizkion. Hau askatzen baduzu, etzera Zesarren adiskide.
Bere burua errege egiten duena Zesarren aurka dago. Pilatok hitz horiek entzutean, kanpora eraman zuen Jesus eta auzitegian eserazi. Aurlantzan, zeritzan lekugan erbekeraz Gabata, Pasko jaiarako prestaketa eguna zen, eguerdi ingurua. Pilatok esan zien juduei. Horra zuen erregea. Orduan haiek deia darka. Ken hori, ken, josi gurutzean. Eta Pilatok. Zuen erregea gurutzen josi beraldut. Apaizburuek erantzun zioten. Guk ez dugu Zesar beste erregerik. Orduan Pilatok haien esku utzi zuen, guruziltza zezaten. Zutik. Hartu zuten beraz Jesus eta gurutzea sorbaldan zeramala, buru ezur, erbetaz, Golgota, zeritzan lekurantz atera zen. Han josi zuten gurutzean eta harekin batean beste bi, alde batean eta erdian Jesus. Pilato kartel bat idatzi eta gurutze buruan ipini zuen. Hau zegoen idatzia, Jesus Nazaretarra, juduen erregea. Judu askok irakurri zuten kartela, hiritik hurbil baitzegoen, Jesus guruziltzatu zuten lekua. Gainera, erbeeraz, latinez eta grekoz zegoen idatzia. Juduen apaizburuek esan zioten Pilatori. Ez ipini judutarren erregea, baizik. Honek esan du, judutarren erregea naiz. Pilatuk erantzun zuen. Idatzi dut eta idatzirik dago. Gudariek Jesus gurutzean josi ondoren, haren jantziak hartu eta lauzati egin zituzten. Bakoitzarentzat bat. Gero tunika hartu zuten, baina josturik gabekoa. Goitik bera ehundua. Ehundua zenez esan zioten elkarri. Ez dezagun zatitu, baizik txotx egin dezagun, zeini ateratzen zaion. Horrela betetzen Liburu Santuak dioena. Nire jantziak bere artean banatu zituzten, eta nire tunika zotz egin. Hain zuzen ere, horixe egin zuten gudariek. Jesusen gurutzearen ondoan zeuden haren amaren aizpa, Maria Kleofasen emaztea eta Maria Magdalena. Jesusek bere ama eta honen ondoan maite zuen ikaslea ikusirik esan zion amari. Andrea, horra hor zure semea. Gero ikasleari esan zion. Horra hor zure ama. Eta orduz gero ikasleak bere etxean hartu zuen. Ondoren Jesusek dena betea zela jakinik, Liburu Santuak esana erabat bete zedin esan zuen. Egarri naiz. Bazenan ospinez betetako pixar bat. Orduan belaki bat ospinetan busti eta kainabera bati muturrean erantziz, Espainiatara hurbildu zioten. Ospina hartu zuenean Jesusek esan zuen. Bete da dena. Eta burua makurturik, azken arnasa eman zuen. Belauniko? Pasko jaiarako prestaketa eguna zen, eta Pasko jaiarako prestaketa eguna zen, eta juduek ez zuten nahi larun batean gorpuak gurutzean gelditzerik. Larun bat oso jai egun handia baitzen. Horregatik, guruziltzatuei berna ezurrak hautsi eta handik kentzeko eskatu zioten Pilatori. Joan ziren bada gudariak eta berna ezurrak hautsi zizkieten Jesusekin guruziltzatuteko biei. Baina Jesusen gana iritsi zirenean ordurako hilik zegoela ikusirik ez zioten berna ezurrik hautsi. Baizik eta gudari batek lantza saietxa zulatu zion, eta bat-batean ohola eta ura atera ziren.
Ikusi zuenak berak aitortzen du hori, eta egiazkoa da haren aitormena. Hark badaki egia dioela, zuek ere sinez dezazuen. Liburu santuak dioena bete zedin gertatu zen hau. Ez diote ez zurrik hautsiko. Eta beste pasarte batean hau dio, zulatu zutenari begiratuko diote. Gero, Arimateako Josek, Jesusen gorpua eramateko baimena eskatu zion Pilatori. Jesusen ikaslea zen Jose, baina isilpean juduen beldurra ez. Pilatok baimena eman zion. Hark orduan, joan zen Jesusen gorpua eraman egin zuen. Etorri zen Nikodemo eta behin batean gauez Jesus ikustera joan zen ura. 30 kiloko mirra eta aloezko nahastura zekarrela. Hartu zuen bada Jesusen gorpua eta oial zerrendaz lotu zuten. Tartean lurrundu gaiak ezarriz, juduek obilatzeko duten ohitura arabera. Jesus guruziltzatu zuten lekutik hurbil baratze baten zegoen eta baratzean ordu arte inor ehortzi gabeko hilobi berria. Hilobia hurbil zegoenez, hantxe ipini zuten Jesus, juduen Pasko eguna azter baitzegoen. Jaunak esana. Zeri mesedez, pizkat momentu, Jaunaren nekaldia eta heriotzaren evangelioa entzun ondoren, zer gehiago esan daiteke? Evangelioak ederki adierazi digu gaur oroitzen duguna. Jesusek bere bizia eman zuela gu salbatzeko, eta sufrituz egin zuela guk uler dezagun zenbateraino maite gaituen. Horixe da gaur gogoan izar behar duguna kristau. Jaunak salbatu gaitu maite gaituelako. Eta horrek eman behar digu itxaropena eta indarra gure bizitzako une eta egoera guztietan. Gaurko ospakizun honek areagotu dezala Jesusekiko dugun maitasuna, eta bere maitasunari beti maitasunez erantzun diezaiegula. Zuti mesedez. Eliza Santuaren alde, egin dezagun otoitz, senide maiteok. Jainkoaren Eliza Santuaren alde. Gure jaun eta jainkoak pakea, batasuna eta laguntza eman dezaizkiola mundu zabalean. Guri berriz bizimodu paketsua, jainkoa eta al guztiduna goresteko. Jainkoa guztidun beterekoa, Kristogan herrialde guziei agertu diezu zeure aintza. Zaindu ezazu zeure maitasunaren egintza. Mundu guzian zabalduri dagoen zure elizak, sinismenean sendo, iraun dezan eta zure izena aitortu. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Aita Santuaren alde, egin dezagun otoitz Leon gure Aita Santuaren alde. Gotzai maiarra deitu duen jainkoak sendo gorde dezala bere Eliza Santuaren onerako. Jainkoaren herri santua zuzen dezan. Jainkoa guztidun beterekoa,
Zuk eratzen dituzu diren guztia zeure jakinduriaz. Entzun biozonez gure otoitzak, eta gorde ezazu maitasunez guretzat aukeratu duzun aita santua. Zuk gidatzen duzun kristau herriak, artzain honen ardurapean, aurrera egin dezan sinesmenean. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Edozein mailatako eliz zerbitzari eta kristau guztien alde. Gotzaiaren izena nola aitatu behar den jakiteko ikus Erromako meza liburuaren erantzuna. Egin dezagun otoitz Leon gure gotzaiaren alde. Beste gotzai apaiz, diakono eta eliz zerbitzari guztien alde. Baita fededun guztien aldea ere. Jainkoa guztidun betierekoa, zu zeure espirituaz santo egiten duzu eta gidatzen elizaren gorputz osoa. Entzun eliz zerbitzari guztien alde egiten dizkizugun otoitzak. Zure graziari esker, bakoitza bere egin kizunean, zure zerbitzari zintzu izan dadin. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Kristau gaien alde. Egin dezagun otoitz gure kristau gaien alde. Jainko gure Jaunak, berauen gogo bihotzak ireki eta bere errukiaren ateak zabaldez dezaizkien. Hauek ere, bataio uren bidez, pekatu guztien barkamena harturik. Jesukristo gure Jaunaren gorputzeko izan daitezen. Jainkoa guztidun betierekoa, zeure eliza seme alaba berriz ugaritzen dihar duzu beti. Sendu ezazu, gure kristau egein sinesmena eta jakinduria, bataio iturriko jaiotza berriaz, zure seme alaban ordekoen artean zar daitezen. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Kristauen batasunaren alde. Egin dezagun otoitz, Kristorengan sinisten duten senide guztien alde. Egiari jarrai dezaioten bere bizitzan eta gure Jaun eta Jaungoikoak bere eliza bakarrean bildu eta zaindu ditzan. Jainkoa guztidun betierekoa, zure seme alaban sakabanatuak biltzen dituzu eta bildutakoak zaintzen. Begira biozonez zeure semearen hartaldeko ardiei, bataio berak santu egin dituenak, egiazko sinesmenak bat egin dizan, eta maitasun lokarriak elkartu. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Judutarren alde, egin dezagun otoitz judutarren alde. Jainko gure Jaunak profeten bidez lehenengo hitz egin zion herriaren alde. Aurrera egin dezaten betiaren izen santuaren maitasunean eta arekiko elkargoa zintzo gordetzen. Jainkoa guztidun betierekoa, Abrahamietaren ondorengoei egin zenizkien zeure agintzariak. Entzun erruki zeure elizaren eskariak, lehenengo aukeratu zenuen herria erospen osora iritz dadin. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Kristorengan sinisten ez dutenen alde. Egin dezagun otoitz, Kristorengan sinisten ez duten alde. Espiritu Santuaren ardiaz beterik, hauek ere salbamen bidean sar daitezen. Jainkoa guztidun betierekoa, emaiezu Kristogan sinesten ez dutenei, zure aurrean bioz leialez eta zintzo biziz, egia osoa ezagutzera iristea. Guri berriz
emaguzu elkar maiteago izatea, eta zu sakonago ezagutzen ahalegintzea, zure maitasunaren aitorle hobeak izan gaitezen munduan. Jesukristu gure Jaunaren bitartez. Amen. Jainkoarengan sinisten ez duten alde, egin dezagun otoitz, jainkoarengan sinisten ez duten alde, bere kontzientziari jarraituz jainkoarengana iritsi daitezen. Jainkoa guztidun beterekoa, zuk egin dituzu gizon emakume guztiak, beti zeure bila ibil daitezen, eta zu aurkiturik zugan atxeden izan dezaten. Egizu, mundu honetako neke eta eskualdietan denek ikus dizatela zure bihotz onaren ezaugarriak, eta zure sinestedunen testigantza horrela pozik aitor dezaten, zu zarela egiazko jainko bakarra eta guztion aita. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Herri agintarien alde, egin dezagun otoitz, herri guztietako agintarien alde, gure jaun eta jainkoak guztien gogo bihotzak bere nahiaren erara erabilditzan, denen pake eta askatasunerako. Jainkoa guztidun beterekoa, zeure eskuetan dituzu gizon emakumeen bihotzak eta herrien eskubideak. Begira begionez herrietako agintariei, zure laguntzaz mundu guztian izan daitezen, herrien aurrerapena, pake iraunkorra eta erreligio askatasuna. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Atxekabatuen alde, senide maiteok, egin dezaiogun otoitz jainkoa aita ahal guztionari. Garbi dezala mundua oker guztietatik. Senda ditzala gaixoak, ogia eman dezaiela gose direnei. Aska ditzala espetxeratuak, kateak hautsi, erbesteratuak herriratu, bidez dabiltzanak etxeratu eta hil zorian daudenak salba ditzala. Jainkoa guztidun beterekoa, atxekabetuen poza eta nekatuen indarra, iriz bitez zugana, edozein eskualdietan zuri deiez daudenen eskariak, beren premietan zure errukiaren laguntza lortu izanaz, pozu daitezen. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Si yo no tiene sentido. Vale. Ya. Y luego bajas con el libro para... Diru bileketari oharpena. Ohitura zaharra da Elizan, gaurko egunez diru bilketa berexia egiteko. Eliza guztitan lehenengoa den Jerusalengo Elizari laguntzeko. Horixe egingo dugu guk orain, gurutzea gurtzeko prestatzen garen bitartean. Gurutzea agertu aurretik oharpena. Gurutzea dugu ospakizunaren erdigunea. Beraren gana zuzentzen ditugu gure begiak eta gure bihotzak. Orain, Jesusen gurutzea, Jesus bera gurutziltzatua gurtu behar dugu. Horretarako, agertuko dute denon aurrean, isiltasun eta begirunez onar dezagun.
Hona hemen, guruntzea bera, munduaren osasuna zintzilik eduki zuena. Zatozte mundu ez ezagun. Hona hemen, guruntzea bera, munduaren osasuna zintzilik eduki zuena. Hona hemen, guruntzea bera, munduaren osasuna zintzilik eduki zuena. Zatozte mundu ezagun. Salbatzaileak agindu eta erakutsi jarraituz bedurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure errenua,
egin bedi zure naia zeruan bezala aurrean ere. Ema eguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero, ez gaizazu utzi tentarian erortzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdetan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira behituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina zaztu hitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoz. Jainkoa guztidun betirekoa, zeure seme Jesu Kristoren eriotza eta piztura doatzuaz eraberritu gaituzu. Zaindu ezazu gugan zeure maitasunaren egintza, misterio honetan parte harturik, zure zerbitzari izan gaitezen beti. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, makurtu burua jaunaren bedeinkapena hartzeko. Zure semearen eriotza ospatu dugu jauna, eta haren piztura santoren zain gaude. Bidal gugana zeure bedeinkapen ugaria, etor bekigu zure barkamena, emaguzu zeure kontsolamendua, sendotu gure sinesmena, eta eraman gaizazu betiko salbamenera. Jesu Kristo gune jaunaren bitartez,